aurten inoiz baino talde gehiago daudela, 33 talde bildu gea, jolasteko. Txapelketa asteartean hasiko da, astearteak 4, iraian 4 eta 8 mokatuko da. Ordutegia, aurten aldaketa batzu ditugu, ostiralean gauean jokatu beharko dugu bai ditugu partido batzuk. 12 arte jokatzen arituko gea. Asteartean hasiko ginateke 3etan eta 11 arte egongo ginake jolasten, horrela ostegun arte eta gero larunbatean ordubitatik 7:30 arte. Aurten ere DJ bulegongo da musika jartzen urtero bezala, betiko giroa jarriko du, giro aparta, eta larunbatean bukatuko dugu denak afari potente bat eginez, musikarekin, eta Tolosan giroa jarriaz eta laituaz. Hontarako norbaitek apuntatu nahi badu, txapelketan kanpo dagonak, txapelketan zeharran informazio gunean egongo da jendea, eta bertara gerturatu eta apuntatu daia, edozeinek apuntatu dezake. Aurrera pauso bezala baita ere, nesken pisteko talde bat atera behar du, eta bigarren mailan jokatuko duen talde bat izango da, beraz maila potentea dagoen talde bat izango da, eta bertan ere larunbatean atxaldeko 6 inguruan aurkezpen bat egingo da nesken talde honena. Beraiek laguntza moduan kamiseta batzuk atera dituzte, 12 eurotan, norbait interesatu baldin badago erosteko, hantxe ere informazio gunean egongo dira kamisetak saltzen. Txapelketa honen helburua voleibola sustatzea da Tolosan, eta zenbaitak jende gehiago ezagutaraztea kirol hau. Horri buruz gazteak aipatuaz, aurten urtean lehen talde bat atera genuen, baita ere, umeen talde bat, eta ligan aritu zen jolasten, hemen Gipuzkoa mailan, eta oso txukun aritu ziren, baita ere Hondartzan ibili dira, eta irabazleak ere suertatu dira Hondartza boleian, Donostian, eta kursioak ere ematen dira umeentzako urte guztian zehar. Norbait interesaturi badago bere umea hasteko, edo umeen bat interesaturi baldin badago, kontaktuan ere jar daiteke txapelketan bertan.